Bai, zergaiti esate horri, egisa da arkitekturia beti nik uste bizan jatela, lan nire nintzen, baina beti uste bizan ja ikasitzako guztiak beste batzu be kontatzea. Eta beste motivazio bat izin zen, bazken unibertsitatean egisa zen irakasle onak oso gutxi edukin nitxula. Orduen hori behiz esan, beste erronka bat irakaskuntza probaitxia. Eta probi inaben guztiak bizan jatea, eta jarraitzen dut irakaskuntzan lanien, nintzen beratzi urte Arimendiko lanbideziketan lanien, eta hain Bilbon lanbiderako egonaz lanien. Eta beti danik hori bai arkitektura sekula ez dago talde batera utzi, beti jarritzi zen arkitektu bezala lanien. Eta hori zen apur bat nire motibo bazinua bai arkitekturakoa, irakaskuntzakoa. Nola jarri espazioa hezkuntzaren pedagogiaren zerbitzura? Hori oso garrantzitsua da, azkenien ez da izela izen datorrela diseinatzailea arkitekto bat itxen da bera irudikatzen duen eskolia, eta listo. Ez horregon bitana da talde multidisciplinar bat, irakaslea, pedagogoa, psikiatra, metodologia bat ero helburu bat oso garbi daukiena, eta jarritza daukien pedagogi horrei, eraikinak erantzun bat egun betzu. Azkenien eraikina, ero diseinua, dei bilgailu bat helburu hori lortzeko. Hori kontu dut da, eta baitxe ikasmateriala. Eta ikasmateriala izalegena da, testua liburua, baina baitxa testu hori zelan dauen diseinatu da, zelan dauen plazaratu da, azkenien horri asko motibatzen da. Eta adinaren arabera, eduki hori, izaleke altzari baten motrizidadia lantzeko, ero beste gauza batzuk itxeko. Ez dago beti uki buruen da, ikasmateriala liburua dela. Alegia, espazio bera, mobiliario bera, bihur daitekela ikasmateriala. Ikasmateriala, hori izango zen apur bat. Sondo, zer zerbitzu eskaintzen diezu ikastolei, orain momentu enten? Indela bilabete ikastol elkarteekin aholkularitza lanak emoten hasi zela ikastolei, eta azkenia beratzi izan da lan, eta hola nostartzen dutelako nire irakaskuntzako lanbide hori arkitekturiakin. Eta plazer bat izaten dela irakasliekin, eta ez dut lan talde pedagogiko horrekin lan itxia. Ongi etorri. Ikastola asko dari dira Tijoka? Gizesa, momentuz daukatena nahikoa de. Eta erreten lanak, ero apur bat filtro lanak itxen duztena, baina eta zukmendi izaten da ikastola elkartekoa, azkenien berana joten dago eta berak itxen duztena da, apur bat zailkatu denborak eta guzti hori. Zer metodologia dara bilkizu, aholkularitza lan hau egiteko, lan metodologikoa edo? Estudioan argi doko bena da, lehenena da bizita egitea, ikustia zelako da eraikina eta ze metodologia, ze pedagogia erabiltzen dagoen, eta ez badauke, normalen ikitzen dagoena, talde pedagogikoa eratuta ikastolaren aldetik. Orduen, eurak ezagututa gero, eta akorde batzutara helduta, baitzen naia da, bigarren bilera bat, lantzeko pedagogia hori eta espazio horre zelakoak izan dagoen helburu hori lortzeko. Itxen dena da estudio batzuk, berriz beste epe bat jartzen da ikastolako lantaldeakin garatzeko, eta aldaketakin behar badie, aldaketak itxen die, ondo badago aurrera joten dago, eta azkenien beste bide bat itxen da aurre proiektua aurkezteko. Eta hori da apurra zerbitzu da, eta ondo badaia, izango zen horretan sartzea eta eraikina burutzea.